Asteasuko udalak Muskerraren bidea izeneko ibilbide bat sortu du herrian zehar igarotzen dena. 2 kilometro pasatxo ditu eta jendea erakartzea eta bertako kultura ezagutzera ematea ditu helburu. Bernardo Atxagaren Obaba liburua izan da ideia honen inspirazio. Horregatik, idazlearen laguntza izan dute ideia sortu zenetik gaur arte. 2014ko udazkenean hasi ginen ideia honen inguruan lanian. Eta, pixkat egin genuen nazan aurrelan bat esateko. Zer berezitasun ditu asteazuk pixkat herriko turismoa, jendea erakartzeko asteazura, ezta? Hoi aztertzen hasi ginen, eta berezitasun nagusia ikuste genuen indargune bezala, Bernardo Atxaga, herritarra asteazukoa izanikan, eta Obabaren mundu literario hori hemen oinarrituta zehola. Horren inguruan hasi ginen aurrelan bat egiten, eta berarekin jarri ginen harremanetan, eta beak oso gusto hartu zuen ideia hau, eta horren inguruan eman zian lehen pausoak gaur arte, Muskerraren bidea gaur errealitate bihurtu den arte. Ibilbidea 2 kilometro inguru ditu eta asteazuko herrigunean kokatzen da. Gehien bat zati handietsuena Elizmendi inguruan izango litzake, eskolatik abiatuta. Peilorrota izena du gure eskolak eta hortikan abiatzen da. Ibilbidean zehar 7 panel daude, 7 panel horren Obabaren inguruan tematizatuta egongo liake. Obaba mundu literario bada, baina baita ere guretzat errealitate fisiko bat badu asteazun kokatzen da. Eta panela horietan, Atxagaren obraren pertsonaiak eta narrazioak azalduko liateke modu laburtuan. Hortik aparte, panel bakoitzak QR sistemare ezarria du eta jendeak aukera daka QR sistemaren bidez informazio zabalagoa izateko ibilbidearen inguruan. Bai euskeraz, bai gazteleraz eta baita ere frantsesez eta ingelesez. Euskerazko bertsioa eta gaztelaniazkoa Bernardo Atxagaren ahotsaren bidez entzungo ditu jendeak, behera egin baititu grabazioak. Gida liburu bat ere idatzi du, Muskerraren bidea izeneko liburua idatzi du, gida moduan eskuan eraman dezakena jendeak panelan inguruko informazio zabaldugoa edo luzegoa emanez bertan. Nik usteet berarentzako herrira buelta bat izan dela eta hemen kokatu ditula bere istorioak eta asko inplikatu da. Nik usteet herritar guztik ere bai gogoz hartutako ekimena izan dela eta udalak baita ere gogo handiz bultzatutakoa. Inbertsio bat suposatu du, baina guretzat helburu bat ere badu, ez da pixkat tokiko sozioekonomia bultzatzea izango litzake gure lehen oinarria, ez? Herrian baitugu, jatetxea baitugu, sagardotegia baitugu, ostalaritza zerbitzuak, eta horien inguruan baita ere, olako ekimena bultzatzea garrantzitsua iruditzen zaigu, beraiek asko inplikatu dira udalak inbertsio bat indu eta diru laguntza lerro batzuk ere landu ditu. Ezinbestekoa izan da adibidez Donostia 2016 ekimena, zeren bere programaren barne sartu baitu Muskerraren bidea. Handiz lortu dugu diru iturri bat eta baita ere Eusko Jaurlaritzako lider proiektuaren barne sartua dago. QR-ak eta lantzeko eta APP bat ere landuko da egun hauetan, horretarako Gipuzkoako Aldundiak ere eman digu diru laguntza eta gero udalak bere funtsetatik jarri du beste zati bat. Asteazu herria kulturan oso oparoa da. Bernardo Atxaga lorturiko ospeaz gain, Peio Errota, Mikaela Elizegi eta beste hainbat pertsona ezagun ere bertakoak dira.
Hauetako batzuk indarra galtzen joan diren arren, ibilbide berri honen bidez berriro ere guztion oroimenera itzuliko dira. Batetik nik uste herriai ate bat edo leiho bat zabaltzen ditola, mundu mailan edo bintzat nazioartean ezaguneiteko izan ere Bernardo Atxagak jarraitzaile ugari ditu bai hemen da bai hemendik kanpo. Horren lekuko da Durangoko azokan egintzan aurkezpena ere, Muskerraren bidearen liburuxkaren aurkezpena egintzan, eta jende asko hurbildu zen bai bere estanea eta bai bere aurkezpenera. Askotan iruditzen zait herritarrok ez duela ikusten Bernardo Atxagak duen dimentsioa eta duen fama, baina Muskerran ibilbide hau zabaldu denetik herrian ikusten da jendea horren ingurun galdezka, eta nik uste hartzen hasi gala egin dugun apustu nahiko indartsua eta aldi berean arrakastatsua izan da txikela. Eta ja gehiago barrura behira ekar dezake, aberastasuna herriko bai taberna, bai jatetxe eta bai nekazal turismoentzat, baita ere umeen artean da nik uste Bernardo Atxaga bai, Pello eta bai Mikael Elizegi itzaltzen ari zian izenak diala umeen artean, eta honek berriz ere nik uste sustatuko dula herrian dagoen ohitura kulturaloi, eta horrez gain herriak ezagutzera emango ditu espazio berri batzuk, orain arte behar bada ezagutzera eman etzianak, Elizmendiko ingurui benetan polita da, baina herria etortzen jende askok bisitatzen zuna, eta nik uste ibilbide honekin aukera polit bat zabaltzen zaiola kanpotik datorren jendeai, eremu benetan aberats eta politoik bisitatzeko. Udalan helburua zen bertako negozioak bultzatzea, eta nolabait hildo bati edo ari bati heldu behar zitzaion hori aurrera eramateko. Orduan, gure herrin fama gehien, izen gehien duen pertsonaiakin gogatu zen udala, Bernardo Atxagakin, eta horrez gain Bernardo Atxagak asteasun kokatu zuen Obabakoak liburuarekin, izan mundu mailan horren ezaguna da Obaba, eta gero errealitate espazio erreal bat kokatzekotan asteasu izango litzateke Obaba hori, nahiz eta berez eremu imaginarioa da. Eta Bernardo Atxagai laguntza eskatzea junda emaitza ikustea esan daiteke oso positibo izan dela, gehien bat bere jarreragatik, berak oso jarrera ona izan duelako udalakin, idazleek eta oso ideiak eta nahiko pertsonaia berezik izatea, nahiko pentsalarik izaten dira, eta alde horretatik oso ondo moldatu dudala Bernardokin, batetik eta orokorrean bere jarrera ere oso positiboa eta lankidetza izan delako. Eta gero, ikusi beharko aurrera zehoi hartzun duen honek, baina nik uste hemendik urte batzuta ere eragina eta balorazioa ere positiboa izango dela. Herritarrekin egintzanean ibilaldia, ja negua sartzen aiginala eta ilundu intzun, baina alare jendeak oso erantzun hona emantzun, jendeak jakin minez azaldu da ibilbideakiko, bultzak eman ditu, iritzi positiboak jaso ditu, eta batez ere egintzanean aurkezpen ofiziala Bernardo Atxagan adineko jendea denak elkartu zean argazkia eta ateatzeko, horrek erakusten du ze implikazio dagoen ibilbideakiko eta baita ere Bernardo Atxaga bezalako herritar ilustre batekiko, 200 gora pertsona zean, tartean herritar asko, eta horrek erakusten du ekimen honen indarra, eta gero hemen behan egindako ekitaldian da bai udaletxean egindako aurkezpenean ere, biak oso arrakastatxuk izan zian, eta jendea ikeragarri etorri izan. Eta herritarrek nik uste balorazio positiboa egin duela, azken momentura arte nahiko gauza sekretuzko izan zen, etzan nahi asko zabaltzei, eta horren ingurun behar da norbaitek kejan bat izango zuen, baina gero behin argitaratu denean ibilbidea eta proiektua jendean ikuste dut oso gustora geratu da. Ibilbide honetako protagonista handi bat Bernardo Atxaga da. Hasieratik udaletxeari lagunduz proiektuan murgildurik ibili da.
QR bidezko sistema erabiliz, idazlearen ahotsez, ibilbidearen sekretuak ezagutu daitezke. Eta liburu bat ere idatzi du Muskerraren bidea izenekoa. Bidearen ezaugarriak eta Obaba liburuaren pasarteak agertzen dituena. Obabakoak 1988 urtean Erein argitaletxearen bitartez argitaratu zuen. Bertan, hainbat historia ezberdin agertzen dira, alegiazko mundu batean gertaturikoak. Liburu honen bidez, alegiazko Obaba eta errealitatezko Asteasu lotu ditu. Aurrena Asteasuko udalak eta egin aizula eta bidean abian jarri ginen, ez da. Gero uste neanaiak esan ziala zeatik ganez, 2006ko proiektu horretara eta horren azaldu nintzani 2006ko engana eta zein da zure proiektua, eta nik eraman nun gauza bakarra izan zen. Paper zuri batian eraman nun lumaz egindako ibilbidearen marrazki bat. Eta zorionez, Xabi Paia eta Ruth Peredan uzitek, ikusi zuten, esan zuten, oso itxura polita dauka. Eta hor dugu, 2006 oso lagun izan dugu, eta nik uste, azkenean denok oso ondo lan egin dugu. Nik uste, bai udala, bai 2006, bai 2006 jarri zuen persona, Idoia Noble, bai Pamielak, bai... azkenean oso ondo lan egin dugu. Eta hori izan da gauzei, bagian, harrigarriena, normalean ez da ondo lan egiten, baina oaingo honetan ondo lan egin dugu. Lanak bi une ditu, zoragarriak, eta hori da hasiera, eta bestia da bukaera. Eta tarteko guztia izaten da tensioa eta kezka, baina hasiera oso polita izan zen, ikusi genuenean egin zitekela, eta gero bukaera areta politagoa kasu honetan ze ondo bukatu da, nik uste oso ondo bukatu da, ez genuen pensatzen da, zenba jende lagundu duen hortan harrigarria da. Esaterako, hau hemen dauden azal horiek, horiek erabili ziren Bilbon, eta Bilbo Zarra izeneko ikastetxe batek erabili zituen haintzien itzaldi batzuetarako eta hola, eta haiei eskatu eta haiek bieli egin dituzte panel horiek, Obabakoaken itzulpenen azalekin eta bar. Aurrena esan barra dago, errealitate bat badala, baina gu ezin deula ezagutu. Gu beti interpretazioetan mugitzen gara. Ez dago, errealitate bakar bat ez bada fisikoa. Hor ere, batzutan ez da hain erresa errealitatea, badakizu metroaren gorabera, metroak zeman neurtzen duen, ze metro eta ze baldintzatan eta milimetro bat azitzeotean ez da noz azitzen. Esan izuka baita errealitate fisikoan badago bere gorabera, baina beste errealitate guztitan, esan izuka errealitatea da mentala batez ere, errealitate mentala dana da interpretazioa. Ordu niretzako, bihar ez etzi, agian Asteasuko jendeak esango dit, ez da panikagola gogoratzen, litekena da, nik modu batea interpretatu nuelako eta beste batzuk beste modu batea. Guk ematen duguna da interpretazioa. Errealitateak bakanak dira, gu geu bezala, ez dago berdinik. Eta orduan, litekena da zientzia batzuk, eta aipatu de soziologia, nahi dute eta behar dute bakantasun horiez gain, halako zerbait orokor aurkitu. Baina guk, zorionez, esan nahi du idazleo, literatura fikzioak, ez du nahi orokortasunik ezpada, aipatu den orokortasun pixka metafisik hori, aurreneko duk ahozkotasuna eta pixka jasotako tradizio hori, eta esaten diat, eta duk, batez ere lotuta gerraurreko bertsolaritzarekin, da gerraurreko gizartearekin, eta bar, ez? Gero, ipatzen dira, Juan Bautista Agirre, ipatzen dira, idatzi itezulako, aipatzen dira Eliza, aipatzen dira harri apustu bat, oso dramatikoa, aipatzen dira Antonio Arrue Apalasaztegiko gizona, aipatzea jende asko. Gero, bertsolaritza dala eta aipatzen dira, esate baterako, Lukasia Elizegi. Hauan, Pelorrotaren hiloba, okarrezpan hau. Eta oso berso ederrak idatzi zizkian.
eta aipatu egiten dizkia liburuan. Ze jende etorriko dan, ze jende inguratuko dan, ez da jagilei, baina ni seguru nago, jende bat etorriko dela, gaztelaniaz baizik ez dakina, eta etorriko dela baita ere seguru asko, jende bat inglesa erabiliko duna, eta orduan bi jende hori gogoan hartuta egingo da, hori bai, euskaraz bezala egingo da gaztelaniaz, audioa, eta egingo da ingelesez, eta liburua bea dago euskaraz bakarrik, ez da, egingo da, eta azalduko dugu euskaraz bakarrik. Azaroak 25ean aurkeztu zitzaien Muskerraren bidea komunikabidei, udaletxean ospatu zen prentsaurreko baten bidez. Oihartzuna handia izanik, eskualdeko telebistaz gain Euskadi eta estatu mailako medioak ere bertaratu ziren. Bernardo Atxaga, Pili Legarra Asteasuko alkatea dena, eta Xabi Paia Donostia 2016ko kultur zuzendariak izan zuten hitza, bidearen sorrera azalduz eta gida liburu aurkeztuz beste hainbat gauzen artean. Azaroak 27 eta 28rako egitarau zabala ere antolatu zuten. Ostiralean gaztetxoenek eman zieten hasiera arratsaldeari. 9 urteko haurrak bildu eta elizako atariko armaietan argazki bat atera zuten. Ondoren, udaletxeko ganbararantz abiatu ziren, bertan sormen tailerrean parte hartzeko. Eskulanak egiten aritu ziren, taldetan banaturik. Asteburuko protagonista zen Muskerra egiten igaro zuten arratsaldea. Gaztetxoenak udalean zeuden bitartean, herritarrak Bernardo Atxagarekin batera, Muskerraren bidetik ibili ziren paseoan, nondik norako eta sekretu guztiak ezagutuz. Bidean egin zuten geldiunetako bat elizan izan zen. Bertan, herriko koroa zuten zain beraien abestiz ibilbidea alaitzeko prest.
Egunari amaiera emateko herritarrak plazan elkartu ziren. Bertako trikitilarien erritmoarekin girotuta gaztainak jateko. Baina larunbaterako ere ekintzaz beteriko eguna zuten prestatua. Indar berriturik hasteko herriko tabernetan saldaberoa zerbitzatu zuten muskerraren bideari ekin aurretik. Ibilbideari hasiera ematen dion Peio Errota eskolatik abiatu eta Elizako atariko armaietan geldiune bat egin zen. Bernardo Atxaga eta berekintako herritarrekin argazki bat atera eta aurrera jarraitu zuten ibilbidearekin. Asteburunetako ekintzek edukitako deiadarragatik 200 pertsonatik gora bildu ziren Bernardo Atxagaren inguruan ibilbidea egin eta bere azalpenak entzuteko. Arratsaldean udaletxea izan zen jendearen bilgune. Lehenengo Bernardo Atxagak hitzaldi bat eskaini zuen bere txikitako bizipenak eta herriarenganako sentimendua kontatuz. Ostean, Mirari Irurtzun eta Josean Goikotxeak eman zieten amaiera hitzaldiari musika saio berezi bat eskainiz, akordeoi eta biolinarekin. Gutzako beti Jose izangoa, asteasuko Jose Irazu ezagunagoa izango da munduan zehar Bernardo Atxaga bezala.
baina, bueno, guk jarraituko dugu Joxeen zean. Eta oroimen horretan, nik gaur aprobetxatu nahi nuke, atzera jotzeko, Joxe. 76 garren urtea jongo naiz. Orduan, 15 urte nitunik, 16 urte, eta nirekin batea beste batzuk ere bai herrian. Ezagik gogoan izango dezun, baina bagenun talde poli bat asteazun, Kukute 15 zan gure taldea, eta antzerki talde bat osatu genuen herrian. Ilusio handiz, eta primeran pasa genuen gaina, nik oso oroimen, oso ona ditut. Ezagik gogoratuko zean, ze lan antzeste genuen, Herritxuri, Herritxuri. Eta oso arro sentitzen ginen gu garai hartan, zeren 16 tokietan antzestu genuen lanua. Bilbon ere bai? Bai, Bilbon ere bai, Bilboa gaina gu lotara eta guzti jo ginen. Nobai horrea joan ginen bezala guztua. Eta zure etxean loin genuen. Oso gogoan dez jutzun niko oroimen haiek. Eta gauzak nola dian, eta benetako gauzak bihotzean gordetzen mendia, ni bihotzean gordeta ditut, baina baita ere etxean. Eta Indinoa eta Herritxuri Herribeltzeko lan aura gordeta genuen. Eta gordeta genuen, eta horri joiek hemen ditut, gaur, gobernu zibileko zeilu eta guzti. Baimena behar izatezan antzespena iteko. Asteazun antzestu genuen lehendabizi. Eta haren oroigarri gisa guk, eta hemen bado talde hortako jendea. Jose Luis Agote aurrean dut. Osan Lopetegi aurrean dut. Zuzendaria zena Miren Vitoria. Miren Vitoria argazki gorde ditu eta lagundu digu gaurko oroigarri hura iteko. Eta albuntxo bat prestatu dizugu, Jose. Oroigarri bisa eta maitagarri genuelako zuri gaur oparitzea eta ez euskal makila bat adibidez. Orduan, hementxe dezu lana, ikusiko dugu. Bai, hementxe jartzen dizu. Kukute 15, 1975, Eta gero horri, hemen dezu, ordungo antzes lana. Harrigarria da. Bai, gordeta nuen ikasteko papera, Ni Maritxuri nintzen, guatzen naiz. Eta Madriden sinatua du lan hau. Madriden, ekainaren 21, 1974an. Soldadu izan. Soldadu izan. Hemen dituzu argazkia denonak, izenak. Ez ditu erautxo. Bai, oso ezberdin zaude, Jose hemen. Bigote eta guzti. Bai. Eta, mira, bizazo beha, zeon. Zugai jarlari izan zeinan orduan. Argazik iztituz ikusiko ez da. Baina oso polita dira. Erregea. Bera, guatzezea. Hemen dituzu argazki guzti. Gureak. Miren Vitoria mototxakin, eile luziakin hementxe dago. Gerra ite genuen. Herritxuri Herribeltz. Maria Pilar Garmendia zeon gure taldean, gaur egun ez dugu gure tartean, istripu ziltzen, baina oso gogoan izatean nahi du gaur. Txapeltxuri izan Maria Pilar, batzezean, argazkiak. Bueno, hause gure oroigarria gaur Jose eta zuretzat. Guendia itzabe emango dugu, seguru guzta aukiko batxula, demora txarte batxalte. Bueno, oso. Arrea. Eskarrik asko eta hitza eman dit, nik uste ez nuen aldetik. Eta orduan aitortu behar dut, hasieran, denon aurrean ikusten dut, zutik ere zaudete eta ez dakit. Nahi nuke zuek ez nekatzia eta beraz ez oso luze haitzea
Mandit alde horretatik, beste alde horretatik anitza eta hoi hartuko dut, eta ez da ezer gertatzen utxetik, nik uste. Dana, etortzen da aurrez zerbait egon zalako. Eta alde horretatik nik uste gure bizitza ere dela, iztegiko hitzak bezala. Oaingo iztegi batean azaltzen da hitz bat, baina hitz hori egon zan lehenago beste iztegi batean da, lehenago beste iztegi batean, eta euskalo noiz egon zan aurreneko aldiz. Eta kasu honetan antzerkiaz ari garela, nola ezpa gogoratu, agian inguruko beste lekuetan ez, baina gure herri honetan antzerkia izatezan. Bai, eskerrik asko maite. Gure herri honetan antzerkia izatezan eta eskolari baldin bada eta gu halako batian idazten, nahi kasuan ez, idazten hasi banitzen, aurrez zerbait oinarri bat izan nuelako. Eta gogoan daukat, eta zuek ere ukiko duzue, asteasun, ni aurra nitzelare hemen antzerkia egite zan, eta gogoan daukat, aurrena Alfonso Sastreren obra bat egin zala, eta Olatzu Sabiagak itzuli zula, eta goatzen naiz Alfonso Sastreri baimena eskatu zitzaiola, eta oandikan ere begi aurrian bezala daukat, Alfonso Sastrek eman zuen erantzuna, eta esaten dut oso jakinaren gainean, esan egizuke ibilbide, gure bizitzaren ibilbidean, hain naizen honetan, askotan persona jakin batzuk garrantzia handia dute, eta bere jarrerak sekulako garrantzia du, eta etorkizunari buruz garrantzia handia dut. Eta kasuntan izan zen Alfonso Sastre baimena eskatu zitzaion obra hura egiteko, eta pensatu bat duzue, 1962, 62 edo 64 ari naizela, orduan zertzen euskalaria ezerrez. Diktadura pian ezan ezerre, ezan inun ageri. Zen honen berririk inun, Astiazu, Euskalo, guretzako herri handia, zalantzai gabe, baina inun ezan ageri garai hartan Astiazu, eta egile batek, esan nahi dut, garai hartan fama handia zuen, ospe handia zuen, Alfonso Sastre batek, jaso zuen ura, eta pensatzen dut, bazterre hauta gabe, eta pensatu gabe gero askotan gertatu ban bezala zertarako behar denik euskarazko itzulpena eta euskarazko bersioa antzerkirena, beti guaduko dut, halako horri alde zuri batean, ezakit hor gordedun inork, Alfonso Sastrek erantzun zula, eta erderaz noski, barrierik ez dezun, da idazun, pues claro que pueden ustedes representar mi obra. Holaxe, pues, claro que ustedes pueden. Esan nahi dut, eta orduan horrek bidea eman zuen, eta baimen hori merio hasi ginen aurkezten nik ez duen lan handirik egin, baina goatzen naiz, segur asko, herriko gazte asko, garai harteko gazte asko, obra hartan parte hartu zuten. Eta zer da hor garrantzia? Garrantzia da, garrantzitsu bada, guk jakin egin genuela, halako antzerkik egin zitezkela. Halako antzerkik egin zitezkela. Antzerkia bazala. Behin, galdetu omen zioten ingeniero bati, ontzi espazialak egiten zituen ingeniero bati, galdetu omen zioten, zure ustez, hegazkinak eta ze sortu ziren, txoriak egan nola itxezuten ikasi eta haiek bezala muitzen jarri tresnak eta behar esan, ez ze ikusik ez du hegazkinaren hegaldiak, hegal egiteko moduak eta txoriarenak, baina txoriak egan ikusi eta ideia eman zuten, esan zuten, litekena da egan egitea, horrek izugarri balio du. Kasu honetan esan behar dut, guk orduan ikustea goatzen naiz zala, agote autobusetako garajian, nik uste, orduan egiteziaren saioak eta emate ziren obrak. Bueno, ikustia teatrua bazala izan zitekela, hori niretzako eta pensatu oso garrantzizko izan zen, pensatu genuen hori egin zitekela eta teatrua egin zitekela eta gero nik egin nun bezala. Pili Legarrak esan duen bezala, gero una itzuli nintzen alako batean eta hasi ginen egiten da teatro antolatu genuen eta hori eta Bilbon da guzti jokatu genuen obra hori, Herri Txuri, Herri Beltz. Ez da oso titulu originala, gaurko honetik behiratu da, baina garai eta alaxe egin genuen. Zer esan bizet?
Nik, pensatu banaukan, Obabakoak liburuaren inguruan hitz egitea eta hainbat kontu esatea. Eta esango ditut, baina ez guztiak. Erdikola esango ditut. Ez luzatzeko. Atzetikan begiratzen deunean. Gaurko egunetikan begiratzen deunean. Gure iragana den horri begiratzen diogunean. Dana ikusten dugu halako osotasun batean. Eta erabaki bat guztiak emateu etorri diela bidetik eta oso logikoak zirela eta gure lerrua alde horretatik izan dela lerro zuzen bat, ez? Hori da, nik esan barko nuke beira, asteasun, alabeharrez, teatrua egitezan eta Alfonso Sastreren obra bat egintzan, da gero beste idazle bat ezagutu nun Bilbon eta hola abitu nintzen idazten eta lerro zuzen bat. Normalean ez da hola izaten eta esango nuke idazteko bide hortan sartzia ez dela bat ere markatu bide zuzen bat, ez? Eta nik alegin nahi nuke zeuke, aleginduko naiz, nire bidea zein izan zen esaten. Eta zergatikan idazi nuen Obabakoak, nola irizien izan Obabakoak. Nik enun pensatzen inoiz Obabakoak bezalako liburu bat idazteik. Ze hemen bizi nintzen ezkeo eta gero Bilbora joan, nik hemen utzitakoa enun hainbeste maite eta iruditzen zitzaidan, Bilbora junda gero eta literaturan iruditzen zitzaidan da hemengo gauzak pixka iruditzen ziren garai bateko kontuk, de mode, lehengo kontu zaharrak eta enitun nik ere balioik ematen. Nahi sortu gaur hitz egin duna enitzan, nik ordu nenua alako baliorik ikusten hemengo munduan eta hemengo kulturan eta hemengo kultuetan da bat ere. Orduan alako, ez dakit, abanguardia esatezan lerroetan eta oso testu gaur esango duke, arraroak nahi bat ezora idazten ditun, gero Ruper Ordorikak kantatu zitunak eta Potx bandan, bilen izan Bilbon eta gure helburu apur bazan abanguardia egitea, abanguardiatan bizitzia. Inolarez, Obabako delako kontu horiekin. Baina, batzutan, baita tontona ere, bizitzak lagundu egiten dira. Eta nahi gertatu zizean, Bilbon, eskaera aparteko bat etorri zitzaiela. Eta eskaera izan zen irrati nobelak egitea euskeraz. Irrati nobelak egitea. Behin ez zitzaian bururatu. Irrati nobelak egiteko euskeraz, alegia Bizkaiko herri irratiak eman behar zituen irrati nobelak. Nik gogoen arte barra nahukan, Bizkaiko jende, kaleko jendia. Ez abanguardistak, bezik eta danak, ez, herri jendia. Eta horren ezin hori idatzi, esango duke, nire poesiak idazten ditun bezala. Eta ezin egin ez dakit nola esan, area da, nola da, area desparadisuak, area da, ez dakit. Poema arraro haiek ezin ditun egin. Orduan behartutan egoen apur bat, jendeak zen nahi ote du. Eta hartan hasi nintzen historio irrealista batzuk eta idazten. Berezia da oain hartaz pensatzea, eta ikusteko ze garaiak zian, eta parriko ze, baina egila da, zein zan arazorik ondina. Irrati nobelak egiteko garaian Bilbon. Arazorik ondina zan, guk ez geneukola inguruan adin bateko aktorerik. Aktorea esan nahi du, euskara zerbait esan zezaken, personarik ez geneukan. Beraz orduan, dana guzti, persona guzti gaztea zian. Halako batean, idazien hori historia bat, eta nahi eta ez behar zan persona bat adinekoa. Eta Bizkaia guztian hasi ginean begira, nun ote dago euskara zakien eta irratian zerbait esan dezaken, o irakurri dezaken adineko persona bat, eta aurkitu gendun Basauriko apaiza, 70 urte zituen, Iñaki izena, oso gizon jatorra zen, eta orduan, atal horiek grabatzerakoan, Iñaki ekartzen gendun Basauritik, egin zezan zaharraren, beraz, ez geneukan zaharren baten ahotsik. Pensa, nun gauden. Nun genden eta nun gauden. Zuek egin nahi baduzu, horren kalkulua. Hoi izan zen,
aurreneko hurbilke eta esate izuet, alabe arrez, eskatu zidatelako, eta eskatu eta pensatu, alegina egingo diat. Eta hola, ua pasazan, ua galdu zan, nik uste haren aztarnaik ez dela gelditu, pilik erakutsi dizkit, gara hartako harri gara, nik uste da ure galduta zehola. Ua galdu zan eta bizitzak aurrera intzun, eta nik ere bai, eta idazten jarraitu nun, baina berri honik heldu nion lehengo gaiari, eta beti egiten dituen poesiak eta vanguardiak, eta ibitzen ditzan hori, musikariekin, eta hortan, berriro ere, nunbait bat ematek entzun zituen irrati novelak eskatu zizkiaten. Ja, behan dago, hau izango zen, ja, 80 inguru, 80 ingurua. Eta esango izan ze gertatu zen, normalean, irrati novelak idazten dituen oso txarrak ziela, uste, benetan. Eta uste idazten dituen, ajola ondiri gabe. Zeneritzako balioa besteak zuen, poesiak, eta honek gutxi zuen. Eta beti guazen naiz, Juan Carlos Rigiliori, marrazkilari jartze zala mai batean, etxe batean, eta beha marrazten urrengo guneko komikiak, eta ni irrati novela idazten, zeruak beti zian urdinak laino batzuekin beti. Bazan zeru bat, dena horrela, eta guazen naiz, kontu kontari haiz egin ala, eta beak gauzak esaten, da nik gauzak erantzuten, eta bitartian idatzi egin, esan izuke bat ere pulamentu dikabe. Eta hartan, egun batean, bururatu zitzaidan, irratirako basurde zurila izeneko ipui bat, hori etorri zitzaidan. Eta basurde zurila lotuta zeon zuzenean, hori bai aurreneko aldiz, hemengo, esan gulertzen dugu, Ernillo, hemengo gizarte tradizional horrekin lotuta zeuen. Esango duke azkar esateko, basurdiak, leno basurde ziran, benetan, eta zian alako pizti beldurgarri batzuk, abere beldurgarri batzuk, animali beldurgarri batzuk, ez zian gero basurdeak ikusten ditu nunai, baina orduan, benetan, zehoz ezaukaten, ez dakit mitikoa, basurde bat azaldu dara, Ernillo, hola. Eta orduan goatu nintzen, zehoze haitu nula, basurde zurilea zen, basurde albino, ez? Basurde albino baten gora bera. Eta hasi nintzen, basurde horren kontu egin. Eta idazten hasi hor dugu, eta hori da idazle batek jakin behar dute, ikasi behar du, ze etorri daukan. Ni segitun kontatu nintzen, ze erraz idazten nuen, ze henbat etortze zitzaidan, eta ze alako unkibla bat ematen ziala basurde zurilaren historiak. Basurde zurilaren historia orduan pensatu nuen, hau irratiako ez. Hemen badago marrazkilari bat, oatzen naiz, behin, osatia baldin badukat, marrazkik eraman zituen argitaletxera. Eta argitaletxeak oso gutxi ordaindu nahi zion, oso gutxi. Eta marrazkilariak esan zuen, bai, hoi ordaindu gartea ze? Bueno, itxoin, karriko etxut orduan, prezi jortakoak. Eraman zituen etxea, non bai, eta horrengo nean egarri, hori, uste hemen da, marrazkilariak, zer izan esango. Bueno, orduan nik ere pitzi bat, egiten genituen irrati novela horiek, eta benetan, iruditu zitzaidan, basurde zuriaren kontua historiura, ura parkatu basatia, peskat, unegila zala irratiako. Eta hori gorde egin behar nula, agian beste ipui batia. Hori izan zen, niretzako, Obaba sailaren hasiera. Hortxe hasi zen. Ze, gai horrekin, pensatu nun, ipui bat egitea. Eta hori, ipui hori izan zen, Obabakoaken dago, baina lehenago ere argitaratu zen, eta 1982an sari bat irabazizun, izan zen Camilo Lizardi erretorea idatzitako gutuna. Eta gutun horretan azaltze zen, hain zuzen ere basurde zurilaren historia eta kontaera. Eta zein zen, eta ikusiko uste garbi, zein zan dira nire arazoak. Historia beha zen, gizon batek entzun du basurde zuri badabila menditik, eta eiztarilek esateguenez, basurde horren nunbait giza harima bat dauka, eta jendea ezagutu egiten du,
eta esango nuke da giza seme bat, zehozer ume bat kasu honetan, eta da basurde itxura hartu duen ume bat, eta beraz jokatzen du, esango nuke, giza espirituarekin, baina animali baten indarrarekin, eta animali baten moduekin. Eta hori izan historia. Baina segituan, bi arrazon euskan, eta da pixkabak gaur benatea nahi nuken ondori joa, eta guaingo gaztei eta idazle gaztei esan behartzean abinda berriro, ez da oztoporia bego idazlerik ez da. Idazleak aurrera egiten du oztopua, oztoporik oztopo. Eta nik ere bai, eta bi oztopo neuzkan. Bata, nik ezin nula nire izenez, esan izuke, nire izenez hor liburuan azaltzen lehenengo personan, ezin nuen esan, ni behin ezagutu nuen gizon bat, ze iruditzen zitzaidan, ez zala sinesgarria. 20. mendearen bukaeran, ni bezalako, ez nola esan, gai hartan ikaslea, nire irakurrak ere bai ikasleak, nola sinestu, nola egin sinesgarri olako historio bat. Orduan, oztopo horri, amate bain, egon batetik beste erantzun niola. Baina, egon batetik beste, pensatu nuen, bide, modu bakarra, sinesgarri egiteko da urruntzia. Eta bain kontatuko izut, zer den urruntzia literaturan. Urruntzia da, pasadizo honek erakusten duna. Ume bati, ipuina eskatza jote eskolan. Eta ume horrek idazte du ipuina. Eta ipuina hortan, ipuina hori, 13. mendian gertatzen da, eta kontatzen da ipuina hortan, helikopteroen arteko gerra bat. Eta hor, irakasleak esaten jo, ezin biteke, ez da sinesgarria, 13. mendean ez zion helikopterik. Orduan, berriro idatzi da ipuina. Umea, joan da etxera, etorri da eta idatzi du berriro ipuina. Guain, lehen ipuina gertatzen zen hemen. Guain, ipuina gertatzen da Alemanian. Eta berak esaten du, Alemanian, 13. mendean, helikopteroak, esan direk ezin da, 13. mendean, ez dago helikopterik. Berriro idatzi barko, idazten du berriro, eta esaten du, berriro tortzen da, eta esaten du, nahi duzunak luzatu, esaten du, mantezagun, Errusian, 13. mendean, helikopteroak, ez zindala izan. Halako batean Japonen kokatzen du helikopteroen arteko lehia. Eta horren esaten du, ezin dela izan, 13. mendean, Japon, ezin dela izan. Eta umiak esaten du, baina ezin dut urrutiago jarri. Orduan, ze ikusten da hor oso garbi, sinesgarritasuna urruntasunakin lotuta dago. Zuk urrundu egin behar duzu, kontatzen aizeana, sinesgarritasunarekin arazorik baldin badezu. Nik arazoan euskan, basurde hori ume bat, basurde bihurtutako ume bat kontatzeko orduan. Beraz orduan, pensatu nuen urrundu egin behar nula, baina ezin nuen egin umea bezala ez, Alemanian kokatu, Alemanian ere ez da sinesgarri, Japonen ere ez, orduan bi modu daude urruntzeko. Eta urruntzeko modurik, esango dugu zuzenena, horrexena da, eta nik erabilienuna da, beste norbaiten ahotan jarri. Camilo Lizardi, erretore bat da, ez da oraingoa, da Juan Bautista Agirre bezala idazten du, eta mantzagun da hor nun bai, 20. mende hasierakoa, edo 19. mende bukaerakoa, ez da jakin, eta urruti dago, eta gainera beak hori kontatzen du, baina beak ere ez du sinisten, edo beak zalantzak dauzka gertaera horri buruz. Beraz, beak idazten duenean nik jartzen dut orduko grafiarekin, eta orduan irakurreak pentsatuko du, bueno, egia da, gizon honek zalantza dauzka, eta beira nola da 19. mendekoa, eta orduan hori pentsatzen duen bitartean historia bere garatzen nahi da. Basurdeana, basurde zuriara, basurdearen portaerana, ume galdu bazala, eta bar, eta bar. Hori da, sistema bat erabilina, baina hori nahiko arrunta da, horrek ez zuen niretzako soluzio oso onik ematen. Da, bigarrena zein da, bigarrena da, hain zuzen ere, ume horrek antzematzen, sumatzen zuna, eta da lekuarena.
ze lekutan kokatzen dituzu zure historia. 3 toki daude, 3 leku mota daude, azkar esateko literaturan. Eta bata da, eta markaia zebara egiteko, bat, maixu lan txiki bat, bata da oso garbi dago, utopia esate baterako, utopiako irla. Tomas Morok idazten du, nolakoa zen gizarte zorionzu eta zuzen eta askatasuna, eta oso ondo kosmos bat, gizarte aparta, bidegarria utopikoa, eta hori kokatzen du utopian, da gizuen bezala, inon ez dagoen toki batean. Eta kokatzen du irla urrun batean. Eta esaten du han hori gertatu zala. Edo, pensatezagun, baita ere, nire emazteak itzuli duen, Altxorru artea Stevensonena, orduan piratak, eta historia bat kontatu bat da piratakin, eta orduan piratak asko hemen ingurun ere badaude piratak. Baina hemen ingurun jartzen bademen jozu piratak, orduan ostiko Santa Clara, ez du, jendea, irakurleak igual egia da, baina irakurleak sinesgarritasuna galtzen du, eta orduan historitikan atera egiten da. Orduan Stevensonek bezala, Altxorru artea egitean, orduan zer egiten du, kokatzen du han Karibe edo inguruko leku hartan, irla batean, badakiguan ibili zirela pirata garai batean, eta han kokatzen du irla hori. Eta irakurleak onartu egiten du, eta behin hori onartzen duenean, gutxi gora bera da, teatruan aktorea eta personaia bereizten dituenean, esaten duenean, hau da Hamlet eta ez John Perkins aktorea. Orduan, esan nahi dut, onartu egiten du beste leku hortan hori gertatik. Hori da bigarren modua. Ez duen erabili, ez lehenengoa eta ez bigarrena. Enun erabili eszenario bat teatro bat bezalakoa, urruti zegora irla bat bezala, baizik eta egenun hirugarren modu bat. Hirugarren modua esplikatzeko zer da, oso horreza da esatia. Da leku bat asmatzea. Asmatzea, izen berri bat ematea leku bati. Eta esatia, hau da Obaba. Hau ez da asteazo, hau da Obaba. Oso abantaila handia ditu, ez da egit kontratuko zeatean, ze abantaila dituzuk esatia Obaba dala eta ez asteazo. Kontratzen zeate, zetik, nik guantxe bertan, esate badarako beste kasua kontatzeko, nik guantxe bertan idatzi dut, liburu txiki bat, oso txikia, Andre Itxu bati buruz. Ze gertatzea, Andre Itxu hori izan badala. Eta bizi dela Barainainen, Iruñan. Eta ni berarekin harremana daukadala. Orduan, berarekin nik liburu egiten duenean, Barainain, esaten bali badet, Barainain. Eta dago Iruñan olako tokidan. Eta esaten denean behar txikila dela, txikila da. Hala, ezpanu esango, Andre Itxu horrek esango lidake, zu neatik anau eta bestia esate duzu. Eta ni ez naiz olakoa, edo Barainain ez dago lokuntan, ez dakit ondo esate da nago. Eta nolabait beha da nere guardia, beha da nere zensorea. Eta askotan, idazteakoan Andre horri buruz, zer nahi esan, eta enaiz ausartzen, pensatzen dugu, hau guztu onartuko, esango dit beha ez da olakoa. Esate baterako, Andre, markatu beste atera iten naiz, pixka parentesi bat, Andre Itxu honen ama, esan suabe esateko, ezin da sofritu. Da oso Andre astuna, etengabe poemak irakurtzizkit, ez dituzten, bere alabakin izketan, eta hori nik esan ingo nuke, ez, garbi, Itxu bat, bere ama soportazin hori, baina ezin dut esan, nik daukat, ez daukat askatasunik, nik hori esango banu, Itxua behak esango lidake, itzen nuke esan behar hori nea mariburuz. Orduan daukat zensura bat. Zergatik, hain nahizelako benetako personai batekin, eta benetako toki batzuekin, eta benetako gai batzuekin. Baina nik Obaba esaten duenean, zer da Obaba? Ni bakarri dakit zer da Obaba. Eta orduan komeni bazait, Obaban esatia itxasua dagoela 8 kilometroa, 8 kilometroa dago, eta inork ezin esango kontrakorik. Eta esaten baldin bade trena pasatzen dela, inork ezin dit esango banu, asteazuetik trena pasatzen dela, danak esan nik asteazuetik trena ez, bilagonatik pasatzen du. Baina nik esaten baldin badet, Obabatik trena pasatzen dela, nik dakit hori, eta beste inork ez, beraz nidukat askatasun guztien, hor gertatu, hor jartzeko nahi ditudan historiak, ze leku ez
ezagun. Horretan, ni naiz jaun eta jabe, ez dakit hola esan da garbi dago. Bai, garbi dago, seguro. Beste modu batea esango dut. Zuk leku bat, eta hau da garrantzi izugarria daukalako. Zuk leku bat aukeratzezunean idazteko, benetako, nola esan, erabaki sendo bat eta erabaki bueltaik ez duen erabaki bat hartzen duzu. Eta zuk leku bat sartzen duzunean hori da, pelikula batean hor esan du baita ere, da zuk kutxa bat hartuko bazenu bezala. Eta zuk kutxa horretan, esate baterako, eta markatu udaletxean nago, baina esan ingo dut, pelikulan ere esan du, zuk kutxa horretan sartzezu nahi duzu. Nei komeni zitzaidan jostundegila sartzea. Zatik komeni zitzaidan jostundegila, zateko bia nahi izeneko novelan. Jostundegila, neska gaztia, eta nik konturatzen izan, baita umetan ere jostundegin guru lehiuan beti zehola, danak moskorrak etziana, eta denak azaltzen ziana jostundegin, da neskakin kontu kontari, eta hor zan halako leku esango nuke erotiko bat nola baita. Eta aldiz, hor dut hori komeni zitzaidan historiarako, baina aldiz ez dago udaletxea, ni zertako sartu behar udaletxea. Udaletxea ez duen behar. Inolako historiorik ez zitzaidan gertatzen hemen, eta ez zuen inolako. Orduan, agian egin banu historio politiko bat, agian sartuko nuen udaletxea, zatik ez, baina nire historietako udaletxea ez zitzaidan komeni. Orduan, nik obaban, nundago obabak udaletxea, ez dago inun. Bai? Apur bat, hola jokatzen duzu, zuk paisajea egokitzen duzu, zure beharretara, historian ze behar duzun, komeni baldin mazaizu ingenieria alemaniar bat egotea, zuk kokatzezu ingenieria alemaniar bat. Eta orduan, hor da honezkero, kokatzen dituzu, mehatze batzuk, mina batzuk, kokatzen dituzu, behar dezulako hori historia kontatu ahal izateko modu sinesgarrian. Eta hori da, pixka bat, obaba egin, nunean gertatutakoa. Eta ze gehiago esango izuet. Geho zeon beste kontu bat. Banaukan lekua. Oendik nahi naiz Kamilo Lizardiren historia honekin, basurderena. Banaukan lekua, hori izan aipatu dan leku ezagun hori. Eta artean, obaba aipatu dut, baina artean ez naukan nik izenik. Eta izena garrantzi handia dauka baita. Eta orduan, izena aukeratu eta izena eman behar milionik horri. Eta hola pensatzen, ze izen eman behar milion, bi gauz hartu nituen goguan. Bat egolen haituko zen edaten. Bata da, B hori, hori dala umiak eta, nimiak hobeto esan da, jaio berriak eta, esateuen aurreneko hotxa. Umiak, horretik handa Bizkaian esaten dute goba batxu, erderaz bebe, esaten da baba, esaten da bambino, inglesez esaten da baby, orduan B hori da, halako hotz, esango nuen lehenengo hotza baliz bezala. Alde horretatik hori. Baina bestetik izena asko maite nuen, aurreko liburu bat, Etiopia idatzi nuen garaietik. Zekita itzen da nolatzean. Eta zango izan nundikan etorri zan, obaba hitza, obaba izena. Atzea jo behar berriro ere. Erosi genuen Mikel Antxon Soroa, pelotariaren semiak eta pelotariaren semiak erosi zuen, ekonomia ikasten ere ginen Bilbon. Arek erosi zuen maneto foi bat. Eta probatu nahi genduen. Eta duen, apopiro zegoen etxe batean, eta hori nango Andreari, Antxon Soroa kidia orduan, ikasten esan zion Andria. Aizu, Maria, zehoze esan zazu, ja garabatzen deun hemen. Eta Bizkaitarra zan, Andre Bizkaitar bat, eta horrere lehenen bezala, horrere alabeharra dago eta suertia dago, gertatu ikiela gauza batzu. Eta Andrearek esan biharrian, ez da gero esan, Bilbon gaude eta hau da nere etxia eta olako gauzak esan beharrian, zein zu, entzun, zehazka kanta bat kantatu zuen. Eta kantatu zuen, oba batxue, beilegi, horilla, beilegi Bizkaieraz horilla. Señore gaite diruri, ikisiko da jantzan ondotxo, ikusik jasiko du dantzan ondotxo, aite gana emon baleri.
Eta gero, Jose Manuel doien orduen, zaldi urdinen gainean, beste hainbeste mile gehiago joango dira atzean. Oba batxue behilegi, zein honek aite diruri, ikisiko dau jantzan ondotxu, aite gana emon baledi. Eta geditu ginen, harrituta erabat, zendikan beste gauza batzuen artean, kanta hori, etzan inungo gero ikusi gendun bezala, etzan inungo kantutegitan azaltzen zan, aurreneko aldila norbaitek kanta hori esatezuna. Pensatzen alde batean ze suertia dan. Orduan, nik poematxo hori Andreari beha karamelu saltzailea zan, deuston. Orduan, ari hartutakoa gero kokatu nuen liburu batean, eta gero izen bilenean, leku horrentzako, orduan pensatu nuen, oba batxue, gero herri bat bada oba izenekoa, pensatu nuen, izen polita da obaba, guretzako. Gero, ertara gara izururian, idazle batek esan zidan, ze izen eman diozun, erreia, baba. Erderaz beste zerbait da, baina guretzako obaba, ala da. Bueno, orduan, holaxe abitu zen, eta ja uste dut erdile baino gehiago indet, holaxe hasi zen, hortikan etorri zen. Esan gabe doa, behin basurde zurilaren kontaera hori edo bururatu zitzaidanean, hori izan zen ate bat zabaltzea bezala. Eta ate bat zabaltzea gaur aipatu dudan mundu horretara. Esate baterako Mikel Elizegi Pelorrotaren bizitzan kontatzen duela. Pelorrotaren bizitzan, dakizuen bezala, Mikel Elizegi kontatzen du bere amonarena. Oso lotuta dagoena, esate baterako muskerraren historiarekin. Ez dakit irakurri berdezen, oso polita da. Eta hor esaten du, Mikel Elizegi kontatzen du, bere amona izan zuen azkeneko desia, azkeneko naia, eta zan, bere esanetan, nunbait, bere birikak edo txistu egite zioten, eta orduan Andre horrek idatzita ez etzegin idazten. Esana utzizun, arren hiltzezanean, ateratzeko bere barrutik, askatzeko bere gorputza, eta ateratzeko barrutikan sartu bat zeukan sugia. Ze zalantzarik gabe sugia zeukan barruan. Eta horregatik egitezion txistu. Eta ordunik hori olako kontuak eta behin hasi nintzenean basurgearekin eta pentsatzen, batean munduri zabaldu zitzaidan, hori da, obabaren mundua eta hemengo esan deulen ahozkotasunaren mundu hori edo nire ganatu nuen, bai? Ipui hori mila bat ez dut aragoitarikoa, niretzako izan da funtsezkoa, nio hain konturatzen nahi. Zedekan, aldi berian, zobak izue, idazleak eta idazleak geanok, pitin bat, esango nuke, guke behar dugu, ez? Goxotasun bizkat, eta behar dugu esatia jendiak, ondo aia izta, oazteasun esatzen bezala, ona olako gauza, ez? Eta hori izan zen, nik jakin nun, ipui hori sari bat irabazizun, Donostiko saria, horrek, Kamilo Lizardi eta Basurgaren jakin nun, Michelena zanari, Koto Michelenari asko gustatzen zela ipuia eta klasetara eramatezula eta beti galde egiteziela bere ikaslei, zeatik ez da azagak erabiltzen testua Juan Bautista Agirrerena. Zatik, nik egiten nuen arena baliz bezala, haren euskeran. Ordu baino, niretzako ere gauza ondila izan zen, bultzada ondila izan zen pensatzea, gero arestikin gertatuko zitzaidan bezala, Michelena batik gustatu nintzen jo ipuia, ordu, enaizki eizki, ari. Aurreneko partia. Bigarrena. Ze badakizuen, ni bezin ondo. Aurrena, euskaldun izatea, oain ez hain beste, baina, ze zaila zan, ez? Eman kostatzen, zaila zan, normalian, erantzuna beti zan arguilua, ez? Beti esaten dut, ez dala baina aztu behar, guri, Donostia jute ginean, teitze zigutela, Borono, eta Kasero, olako gauza. Ez da baina aztu behar. Hori da oso grabia izan zen hori, guretzkiko. Nik ez da barkatzen hori. Orduan guk, euskaldunak, euskaraz hitzeiteatik eta alako jatorri bat izateatik eta alako kultura bat izateatik, oso arguia ondila jaso dugu. Zesanik ez literaturan. Euskal idazle guztiek jakin dute, edo esan hasi zaie,
ulertazi zaie, oso gauza anormala egiten ari direla, ez? Ni hortik barrena ibiltzen hasi nintzen idazle bezala, beti aurreneko galdera zen, zeratik idazte duzu euskeraz? Eta betiko badakizu, mila dizaitu duzu, zeratik ez idatzi gaztelaniaz badakizu, zergatik ez idatzi azken batian, gaztelaniaz idazten bazu, betiko pitokerila, 300 milioi persona dauzkatzu aurrian, ez zure erabateko dana. Baina, erdal idazle batek gaur egun ere 2000 irakurri baldin baitu asko ditu, bai? Baina hola esaten da eta hola. Eta orduan beti konturatzen bazate euskal literaturaren historian hasi, esango nukeia Etxepare, aurrenekoak, eta segi Axular, eta segi Larramendik esate baterako, denak aurreneko pausua izan da, ez da izan boxeolarien hizkuntzan esan da. Ez da izan erasoa, baizik eta beti izan da defensa. Beti izan da eraso baten aurrian nola defenditu. Orduan, bakizue, Etxeparek esango du, jalgialdi plazara, joana ikusiko duk, ze hizkuntza ona, dena jakingo du ez hizkuntza ederra izen, eta bar. Eta Axularrek esango du, esaten da, euskerak ez du errurik, idatzi izan balira, euskeraz hainbeste liburu noa idatzi baitiran latinez, orduan izango zen euskera undi, eta bar. Orduan, beti hori, bueno, honena da Larramendik idazizun, askotan aipatu dan, Larramendiren kasuan ezan bakarrikan idatzi euskera, baizik eta ezin zela gramatikaik egin, euskararen gramatika egin, horretik hanbeak idatzizun gramatika, zoragarren ja, Larramendi zan handila, intelektual handila, eta idatzizun gramatika bat, izena zuna, el imposible betido, ez? Hori da, zuek esatezu ezinezko dela, begira, nik egin dia de gramatika bat, ez? Horren esan nahi dut hori, lehengo euskal idazleei nola gaurkoei, etorri izan zaigula, eta idazteko orduan beti daukagula galdera hori edo esango duka arbullo hori daukagula mai gainean. Zer esan nahi du honek? Normalian, euskal idazle batek, euskera idatzi nahi bali madu, dala obabatu, dala beste Bilbo, berdin zait, nahi eta ez prestatu beharra dauka alako teoria literario bat. Esan behar du, nik idazten dut euskara honengatik, arrazoiak eman behar, behar du teoria literario bat. Eta, legarra egiten zaitu, askotan hitz egiten den, obabako liburu hori buruz, eta aipatzen diren, basurderen historia edo olako historia antzekoak, obabatarrak, baina ez dira aipatzen liburu horretan, eta jabukazen, liburu horretan, literaturari buruz idatzita dagoen guztia, ez? Eta horren adibide, eta baita ere nahiko historia, nahiko zabaldu izan zen, da plagiatzeko metodoa ezagite ezagutzen duzuen, ez? Nire teoria literarioan, eta ja bukatu godet, teoria literarioan, zua izea, emate guain egun bateko kontu, baina zu asko sufritzen zu, ez dakizu, eta arrazoia bilatzen, ikasi ez daiten egun batetik bestea, eta irakurtze duzu, eta okertzezea, juntezea, eta idazlerik tonto nahi kaso egin jozu, eta ez? Horako zapasez ezkitzu. Orduan zu, aizea, heltzen, eta zu aizea, prestatzen zure teoria, eta afintzen zure teoria, ez? Eozinen aurrean defenditzeko, eta hoi ere pixka talabe horrez, izan zen. Nik ordu arte nukan oso garbi, zergatik hain euskera, zergatik, hain izan baina leken oso garbi. Eta nola egin behar zan, eta egun batean irratia joan izan Donostian. Eta beti bezala galdetu zuten euskal literaturaren egoeraz, hori izan beti. Aurreneko 30 urteetan, nire idazle bizitzan, 1000 hitzaldira deitu baino den, bat kendu eta gainentzeko guztik zen euskal literaturaz. Nola dago euskal literatura? Eta jonitan hitzaldi hartzara parkatu, elkarrizketa hartara, eta han ere galdetu ziaten, eta nola dago euskal literatura? Bueno, olaxe, eta gozantzian da galdetu ziaten. Zein beharko litzateke euskal literatura aurrera teatzeko? Betiko, komplejo hori dola. Ian, eskatutan egon, hainbeste, eta esan, zein berdan? Plagiatu. Asko zerrexago da, sortzia baino plagiatzea, hartzen duzu liburu hon bat, Euskat disimulatzen eta itxutzu, makina bat bezala, itxutzu ipuina bat abestea antzetik plagiatu eta hola. Esan txorrakari bat, askotan bezala txorrakari bat esateatik. Eta txorrakari horrekin etxeajunetan. Etxeajunetan pensatu no. Bueno, agian ez da hau
dago ezki plagiatzeko kontu baita. Orduan idatzi nun plagiatzeko metodua. Eta egin nun plagio bat adibide bezala, hau da. Horrek ondorio asko izan zituen, ze gero jende asko pensatu zuen liburu guztia plagio bat zala. Hola, izaten da. Baina, horrek ere, ez bakarrik obabakoak eta basurde kontu edo, baizik eta horrek ere ukizun eragin ondixo marra, eta esango izuet ez gutxitan eta oso politialako, eta hau da, ja obabakoak aterata gero, eta ja itzultzen hasi zenean, ja salto bat eman ditez, itzultzen hasi zenean, batean Holandatik deitu zieten. Gazetari bat ditu zen Holandatik eta oso kezkatuta, eta esan zian, haizu, zuk zure liburu hortan jartzen duzu ipui bat, eriotza eta espilu bat, eta ez dakit zer, eta hori esatezu plagio bat, hori dela ipui bat sufi garai batean, eta hala plagio bat dala ipui hori, eta hori egila alda. Hori da, eta zari hori, ipui hori azaltzen da, alako tokitan, alako pelikuletan esaten dute, Bonganovitzen pelikula batean, eta gero, eta ipui hori da sufi, hori da nire ipui originala. Eta esan zian, deiz izut oso kezkatuta, zetigan, hori espadakiz hori da Holandako poema nazionala. Eta, nunbait, Holandako eskola guztietan, ipui hori poema bezala jarraitan, ematen da Holandako poema nazionala bezala, halako poeta holandar batek eta da Holanda gume guzti jakin behar duten poema. Ez? Eta oso kezkatu bat zion. Eta badakit artikulu bat idatzi zula eta esan zian, azkenean, honek eskandalo mila sortuko du, ez dakit, lingoetan, eta hola. Eta zer, begira zaztu, alako tokitan, eta seguru ipui hori dela sufita aspaldiko bat, ez da holandarra inola ere. Eta, ikeatutak aditu zen, ez dakit. Orduan uste dut, ateazula artikulua, baina haren berrik ez dakit, urrukatu zuten, gertatu zen, ez? Orduan bukatzeko zagutzen duen historiata, nire guren historiata. Hola xegoan zen, ez? Piskat, nahi bezu ez dakit, zoz espaldin badeto, zoze nahi bezu jakin, nik oso pozik erantzeko izatea da. Gero da, lehen esan duguna bultzadena. Bultzadena oso garrantzian dira du bultzada. Norbaitek esatea, aintzat hartzia, eta esatea, ondo da, benetan oso garrantzizkoa da. Normalean hori egiten da, sariak ere laguntzen dute, edo nahi lagundu zidan, Arestiren iritziak, edo Mitxelenaren iritziak, eta asko lagundu zidan, eta gero asko lagundu zidan, da pixkat azaltzeko nola esateko hainbeste liburu ditudan, hainbeste hizkuntzetara dauzkaten liburuak itzulitan. Lehen aipatu dut persona batzuk, Alfonso Sastre, edo Kaberna Aresti, edo Mitxelena, izan dira, nik esango luke, nortasuna izan dute eta eskuzabalak izan dira, eta bultza egin dizue, esku eman dizue. Hauxe gertatu zitzaian baita ere, obabakoekin. Eta, kasu hau kontatuko dut, eta itxiko dut, gaurko jarduna, eta gero nahi zuitziko dut, baina itxiko dut, gero musika entzun behar dut, eta dena, ez? Eta, izan zen, nazional sarila irabazizun, eta hor tartian ibili izan persona bat, Mercedes Molmain izenekoa, kritikoa zen, arek ezagutu zuen ipui bat, nire ipui bat, eta arek pensatu zuen, ez tipa utziko, eta orduan behak behitu zidan, bakiten elagunak, nola behitu zuten, eta esan ez, liburu guztia itzultzeko zen nazional sanira joan behar zula. Hain gauza harrigarria zen, hemen lekukoa dauzkat, hemen behaiekin esan hien, gauza harrigarria, esatizia itzultzeko liburu bat, hau da, kokatu behar duzuek garaian, benetan, ematen zuen ezinezko gauza bat. Eta hori itzuli, aztu izan, Mercedes Momani delakoak handikan, bi astetan berriro deitu zuen, hasi altzate itzultzen, ez itzuli behar duzu, liburu hori zenik irakurri nuen alako ipuia, eta nik uste itzuli behar duzula, eta gaine beste batek irakurri du, eta esaten baiez, eta nik uste irabazi dezakezula. Eta orduan lehartu nuen serio, oso serio. Eta orduan hasi ditan itzultzen, zuen itzultzaileik, bera, nik nahi dut pixkat garaiak eta konparazia gaurko egin da bengo egin, zuen itzultzaileik, eta nik banatu nuen itzulpen nuen 3 persona nartian. Eta gero ipuiai haien bersioak hasi nintzanean errepasatzen, halako larritasuna sartu zitzaidan. Hain zan erokeria ikusten una,
ezan udara, izerditan eta guazen ez nola eroste zian liburuaren horri aldera. Tan alako larritas main gezkiesan ez zinezkoa da, ni hain idazle txarra ezak. Bueno, ordu nola ziginen itzultzen, baita hemen dago nire maztea songarikano itzultzailea, eta orduan beak ere, orduan intzun aurreneko itzulpena, bebizitzako aurreneko itzulpena, ze egin behar izan genuen itzulpena ordu baren kontra, eta egin genuen, azkenan bukatu genuen, eta bueno, toko suerte hori izan zen, eta nik asko ematen jot, suerte hain ebizitzan, onai eta txarrai, ona izan zen kasuntan, eta horrela. Bueno, hola, eta bukatzeko. Hola gertatzen da, kasuan bezesmo maiterik. Esango ditu, hain beste persona bat, eukin hori, beste aingeru guardako bat, esango nuke, eukin hunez. Eta hau izan zen, batean esan zidaten, liburu bat zijoala, inpak edo Europako sarira. Eta hor duen, Europako sarila da, arako nintzen, Glasgowen zen, eta hola, oso politia izan zen alde batean, ze, bueno, esan zidaten irabazin nula, momentu batean, baina berriro boto eman zutela, eta batzuk aiziala kontra egiten, eta zeina india bat, eta santzieten Portugaldarrak zen dute Salamago ateatzea. Bale. Bueno, orduan, aizian Portugaldarrak eta azkenian, epaimailekoan nunbait morraz izan, eta santzun ez Salamago ez atxagaretzat, bezik eta etxerozen frantsesan etzat. Irteeran, pasazian aurretikan Portugaldarrak eta santzieten herri txikilok behin ez da irabaziko salini. Zuzen ere, batez ere Portugaldarra bezala jokatuta, Baina, eta ja bukatu dut, izan zen suertia personarekin berriro ere, eta nik hau da nire lezilioa, personak oso importantea da, oso importantea, gutako bakoitza oso importantea da. Eta zer egiten duen edo zer ez duen egiten. Orduan gertatu zen, epaile buru zala, Inglaterrako idazle andre bat, Antonia S. Bayat, eta hua morra zintzen benetan. Eta arek sarila emateakoan, eta prestigio mutiko idazlia da, sarila ematekoan esan zuen. Hau da sarila, baina nire ustez ez luke bihar. Nire ustez izan marko luke, eta esan zuen, omabakoa. Eta hori esan, eta izan zen, antzeuden kazetariak denak hartu zuten hori, eta urrengo gunean, 3 argitaletxek, Inglaterrako 3 argitaletxek deitu zuten omabakoak eskatzen. Antonia Esbaiati esker. Alegia, beste persona bat izan balitz, eta esan behar, bala gizki daude gauzak, eta esorra janain bestetan egin bezala, etxeak jundan kejatu. Baina ez, beak entzun, antxe behan azaldu bere protesta, eta horri izkerrak, atean horiek liburua, ingelesez eta hortikan aurrea beste hizkuntza askotan, Bueno, pixka bat, historia hundiua da, eta luzegoa da, eta esan hori duzke, baina, alako esatean bezala, alako arrasto batzuk eman dizkizuet, eta mendikan aurrea, unuzko izango da igual, musikaren ordua. Koxa, koikortxeak da mirarik ingo dute musikarena, eta hola isi, eskarri gazte. Musikarik etorriko zaizkigu orain, eta pixka bat haiek egingo dutena azaltzeko eskatu diate, baina ni hasi naiz pixkate Atxagaren ikasle izaten jarraitzaile. Eta orduan beak egiten duen bezala, abia da hartzeko edo indarra hartzeko, nik ere atzea begiratuko dut pixka batian. Baina niri arresta da, nien aizkungo tradiziora, enaiz obabara joango, irailaren 4 besterik ezin nintek atzeratu. Kontua da, orduan hasi nintzen lani proiektu honetan, lanean, eta laburbiltzerakoan zer izan da, azken 3 hilabeteotako ibilbidea, hasi naiz pentsatzen lanaz hitz egin beharko genukela. Ze, pentsatuko duzuen bezala, lana erruz egin dugu hemen askok eta askok. Baina azkenean, ez dut lanaz hitz egingo, opari ez hitz egingo dut. Hau, guztiontzat, hemen parte hartu dugun guztiontzat, esango nuke, opari bat izan dela, opari handi bat. Ohituta gaude, Bernardo Atxagaren oparia jasotzen, eraskotakoak, ezta? Gehien bat
hitzez etortzen dira, idatzizkoak, ahozkoak, gozatu ditugu horietako batzuk. Guk ere opari bat egin nahi genion, eta opari hori izan da irekiera asteburu hau. Ezta, Pili? Hemen dauden asko, oraingo korporaziokoak, aurreko korporaziokoak, 2016ko lankideak ere bai, herriko jende asko izan dugu bide lagun azken opari hau prestatzeko aleginean. Opari xumea izan da. Ikusiko zenuten bezala ez gara handinaik eritan hasi, ezta? Ez ditugu horrelako ekitaldi erraldoiak antolatu, ez. Izan dira lagunek eskainitako oparitxo txikiak, tarte bereziak. Atxagak esaten erakutsi digun bezala, bakanak. Uste hori dala, ez? Ikasi dugun hitz horietako berezi bat. Asteazu, obaba bakana omen da munduan. Opari honek ere horixe izan nahi du. Horregatik egarri dizkiogu bere lagunak, asko maite ditun lagunak. Torri zitzaigun, Jon Zabaleta artista eta umeak dantzan jarri zituen, marrazkiak egiten jarri zituen, muskerrak marrazten jarri zituen. Ekarri genituen bestelako lagunak baita ere, gaur ere lagunak datozkio. Joxan Goikoetxea eta Mirari Irurtzun musikariak etorri zaizkio. Eta lehen galdetu diegu eta ze jo behar dezue ba, zer da gaur egin behar duzuen hori? Egin behar dutena da, garai batean erabat berezita bizi izan ziren bi musika tresna, horiek batera jarriko dituzte lanean, dantzan, nola baik esateko. Garai batean, Joxanek kontatu digunez, Atxagak hain maite duen soinua handia, akordeoia, etorri bentzan, beste instrumento batzuk, beste musika tresna batzuk, erditik entzera. Sartu momentzan eta garai hartako biolinak eta zeharkako flautak horiek guztiak airean bihali omen zituen. Eta gaur, galdetu diote Mirariri, baina ohikoa alda da biolina eta esku soinua batera dantzan jartzea da. Berak esan du, behar bada hemen ez, baina mundu zabalean bai. Tira, gaur horixe egin nahi dute, beraiek. Bi instrumentu horiek, bi musika tresna horiek dantzan jarri, hori bai. Atxagaren, beraren, lanetik abiatuta. Besteok behar bada usainen bat hartuko diogu, nondik nora dabiltzan beraiek, Atxagak seguru nago danak harrapatuko ditula airean. Hauxe, zure herriaren eta hemen lanean ibili garen guztion oparia. Zuretan, Atxagak, Jose,
Genekien Atxagan uniberso literarioan musika asko zegoela, baina muskararen bideari esker ikasi dugu eta jakin dugu ere Astiasuko unibersoan ere musika asko dagoela. Horren artean eta ibilbidea egiten, Astiasu eta Astiasuko inguruetan, ikusi dugu nola Portale baserrian sorozabaltarrak sortu ziren, eta haien artean mundu osora hain ezaguna egin zen Pablo Sorozabal. Haren azan, zortziko hau, zortziko de los bateleras, txistua jo dutenentzat ezaguna izango da, zortziko hau, Pablo Sorozabalena. Gauzak gehiago ere ikasi ditugu bide horretan, Portaleko etxean Sorozabaltarrak jaio zirela. Beste etxe batzuk ere, baziren etxe batzutan, gaur egun ez daudenak, haien artean Añorga. Pentsatze dugu Montevideoko osabak, palmondoak ekartzeaz gain, agian ere musikak ekarriko zituela, eta agian zerbait horrelako izango zen garai hartan. Egia da Idoiak esan du, garai batean etzala arrunta ikustea biolina eta akordoia. Izan ere, txagak
zorionez akordeoilarientzako, begirune handi izan du akordeoiarekin, eskusoinuarekin eta akordeoiaren esparruarekin oso eskertuak gaude, akordeonistak. Baina, hau ez da beti horrela izan. Esan behar da, akordeoia iritsi zanean Europatik duela 150 urte, 100 urte intruso bat izan duzala musika herrikoian. Beti aipatzen du Otxagak Harveyen esaldia, aintzinean bestera batea, hitz egiten zaz, iragana beste. Eta iragan hartan bestera batea ezagutzen zen euskal musika herrikoia eta Europan osoa bestera batea. Badira, justo argazkia sortu zen hartan, hemen Euskal Herrian ere, lehenengo argazkiak erakusten digute herritan, biolinak, zeharkako flautak, bandurriak, beste instrumento moka bat. Akordeoia intruso bat moduan sartu zen, eta inkluso langabezian utzi zituen musiko asko. Izan ere, akordeoia lehenengotako izen bat filarmonika izan zen, pentsa, garai hartako jendarentzat filarmonika orkesta oso bat zen. Eta askotan, igual, 3 edo langabeziara, eta akordeonista iristen zen herritara. Bromak broma, egia da, pixka bat, eta garai hartako pena da, garai hartako musikan eta errepertorioan biolinak zuela paper handi bat, eta galdu dela, bai Euskal Herrian, eta bai Pirineoetan inguru honetan. Bada museo bat Pirineoetako inguruetan, Sabinan igon, eta han jasoak daude hango biolinistan repertorioa, oso politia, garai hartako herri musika. Eta, pixka bat, guztiona izentzu emanaz, hango errepertorioko doinu bat hartu dugu, El Gitanillo.
eta ikasi dugu, ez diezuk ere bertsolaritzakin ari zuzena duela. Eta, bueno, Elorrota oso ezaguna da, baina beste pertsonai bat ere ezagutu dugu bidai hortan, eta guretzat pixka bat gehiago, feeling gehiago indigu. Eta hori da Mikela Txintxarri, Mikela Elizegi, haren figura ere ekarri du Atxagak bidai honetan, eta keinu bat egin nahi diogu, izan ere mirari, herriko musikariak itzeingo du agian, usten badiot, eta beak nahi badu. Mikelak erabiltzen zuen, bereziki erabiltzen zuen doinu bat, ekarri digu, mirari, bai, eta hoxe egin dugu. Mikela Txintxarri izenarekin bataiatu da. Eta, bueno, zaldiari, borrotxo ematea zen, asmoa, eta hori egin dugu gure asmoz, eta azkeneko doinu batekin agurtuko zaituztegu. Kontuatu naiz, leheno liburua irakurri genuen, baina bidai hau eta egun hauetan pixkat histori batei zentzu hartu diot, izan ere liburuaren hasieran esaten zuen nola 1957ko irailean maestra berriak, hementxe, eskola honetan, Oabako eskola honetan,
galdetzen zuen banan-bana ikasleen izenak, bata Joseba, eta besteari galdetuta, zure izena zein da, eta nire izena David da, baina soinukolearen semea deitzen haute. Bai, zure aitak ordu ekarri beharko du akordoia, noizbait guri musika egiteko. Bai, baina Joseba, beak ere jotzen du akordoia. Bai, eta hemen dauka akordoia gaina, hemen irteran, sarreran dauka. Beraz, gaurko beharko dezu, pixka bat, bai, ze doinu joko dezu, eta beti jotzen duena. Zan ere, orduzko herrialdeko kanpeonatotan, hain ezagunak ziren akordeoi kanpeonatotan jotzen zuen beti doinu gora. Ia 1957ko irailean. Eta beste bat goko dugu, Xabier Letek esaten zuena, ez gara, hasiko atea sartu, guztua gaude beste bat eko dugu, Hortxe ibiligea beraz, uniberso fisikoak, uniberso literarioak batetik bestea, saltoka, zakit matxik salto bezala, muskerrak bezala, baina gauza bat ikasi dugu, zein erreza eta merkea den bidaiatzea. Nahikoa da liburu bat eostea eta bertan murgildu eta horixe da gure konsejoa. Asko bidaiatu, azkeneko doinu bat ingo dugu, bidaitxo bat atxagaren toki kutxun batea. Barku hartu eta lehen euskaldunak arrantzan eta ibiltzen ziren gaur plazerrez bidaiatzen dugu, baina asuntoa da
gure lurra asko maitatzea, baino beste batzuk ere ezagutzea. Ezin badu bidaiatu gutxinez, liburuetan. Mila esker. Eskerrak, nik uste dut hori zenia, nik eman behar dizkia, oso ederra da. Eta beti idazlea beti daukalako inbidi pixka bat, ez? Musikoaren aurrian, ez? Halako indarra dauka musika berez, ez? Ez dauka, ez itzen beharrik ez dauka egin. Bueno, mila esker. Egunari amaiera emateko tabernetan saldaberoa danez hasi zuten bezala, sabela beteaz amaitu zuten. Kiroldegian musker pintxoak janez eta errebal taldearen musika entzunez eman zitzaion amaiera muskerraren egunari. Horatzen urriko Dublin hortaz, tabernetan bilamunak entzen, eperrak kanta zerbeza beltzez, bosak goratzen jendia parrez. Oroitzen urriko mozkorrak, undarrak galdetzen ziguten, erantzunik ez alakoetan, irri bat soilik gure Espainetan. Aurrerantzean muskerraren bidea errealitate bat da, asteasun kokatuta do, eta hemendikan animatu nahi ditugu ingurukoak eta munduan zehar baita ere, oakoak hain ezaguna izanikan, iruditzen zaigu jendeak
ezagutzeko moduko proiektu bat dela, Asteazu ezagutzera emateko proiektu bat dela. Orduan, aprobetxatuko genuke jendeari animatzeko Asteazura hurbiltzea merezi du eta benetan.